Bai, dena ondo. Segituan bukatuko dut. Lasai, ez da presaik. Egia esan oso gustora nago zurekin. Ni ere bai zurekin. Entzuten du mutila zea. Mi esker. Baiz, hasieratik galdera pilen dizkiazu. Ta asko interesatu zen erekin. Lagun ona izaten saiatzen naiz. Baizea. Ze? Aimar badakin nortzean. Zerta etorri zea? Zer nahi duzu? Ia jaken. Ametsik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametsa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara. Lau aingeruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik irabazi arte. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Ezin sinetxi. Mutil hori Galderren anaia da. Bai. Ta zergatik ez du zer esan orain arte. Ez du uste Galderren istripu bat izan zenik. Ta zer uste gertatu zitzaiola. Neskak, zorigaitz larri bat jasan duen mutil gaixo bat da. Eta galduta dabil, besteik ez. Ez zaio buelta gehiago eman behar. Ni bano, partida daukat. Aio? Bai, nire banoa. Bale, agur. Hor. Ez dut ezer ulertzen. Zergatik ez zuen esan hasieratik anaia dela. Kamuflatu nahi zuelako, ehiztariak egiten duten bezala. Mutil hori eizea etorri da. Baina, izatzea zer? Zeitez hemen. Gauza bat kontatu behar dizut. Zer gertatzen da? Atzo Aimar gure etxera etorri zen. Ta? Galderren anaia da. Zer? Klubeko fitxa faltsutu zuen, inork ez jakiteko. Bota egin behar dugu. Ezin dugu bota. Zergatik ez? Gezurra esan digu, gezurra fitxan, beste abizen batzu jarrita. Eunate, ze irudi emango dugu hildako mutilaren anaia botatzen badegu. Niri irudiak bost axola di. Niri ez. Klubak irudi honan ban behar du. Aldegun neurrian lagundu egin behar diogu mutil horri. Lagundu? Mutil hori arazoak sortzera besterik ez da etorri. Anaia bezala. Agian oraingoan hobeto egin ditzakegu gauzak. Bomba bat sartuko duzu klubean. Badakit. Baina ez dakat beste aukerarik. Eta zuk? Ez duzu ez zer esan behar? Behiokin hau. Ezin duzu netxi. Bera naia da? Zer gertatzen da? Norbait hilda? Berriz? Aimar da. Ze? Galderren anaia da. Benetan? Jo, ze movida. Aimar? Etortzaitezke une batez nire bulegora, favorez?
Ezin du sinetxi. Zertara etorri da? Ematen duenez, jakin nahi du anaiari zagertatu zitzaion. Hori nik esango diot. Igerilekura erori zen, eta... Ja, baina beak ez du uste istripua izan zenik. Netan? Uste du norbaitek... Baina nork? Pentsatzen dut festan egon ginen guztiok susmagarriak izango garela. Ba, eskerrak zoetzinen egon, ez da, Josemari? Esaten ari nintzen, eskerrak ez zinela festan egon. Artara etzara susmagarria. Jakina. Bazuek, utzi kopla horiek. Ez duzu irten behar? Gaur larun bata da? Nigatik? Ez, nik ez du nahi. Baina, ez zaizu berriz gertatuko. Gertatu zer. Zerrez. Bakarrik esan nahi nizun etzen aukala gezurra esan beharrik. Eta ongi etorria zarela klubean. Ja. Badakit nola sentitzen zaren. Ez dakizu. Nire emaztea duela urte batzuk hiltzan istripu batean. Oso ongi dakit amorrua sentitzen dezula. Eta arrudun baten mila zabiltzala ura gorrotatzeko. Mendeku hartu nahi diozu norbaiti. Normala da. Baina azkenean, onartu egin beharko ezu, besterik gabe gertatu zen zerbait izan zala. Eta geratzen zaizun bakarra da eskerrak ematea, elkarrekin pasatu zenuten denboragatik. Gogorra izango zen. Batez ere zure alabentzat. Bai. Ja. Eta pentsatzen dut edo zer gauza egingo zenukela jaiba besteko. Bai. Galderrek min egin zion Areneri. Ezta? Min handia. Ez dut inor distraitzerik nahi. Berdintzait norden Aimar hori. Guk orain partida bat dugu aurrean. Liga bat dago jokoan. Eta zuek bizitza osoa duzu aurretik. Beraz, egurra! Venga, neskak! Jon! Badakit gezurra esan zen nire hartzainei. Zer? Arenari bidali zenio mezu ikusi nuen. Zer moduz atzo? Atzo? Ondo. Besterik gabe. Joan zitzaizu nikoaren mina. Bai. Ibuprofen hartu nuen eta sofanetzan nintzen. Eta zu zer moduz? Ondo. Lagun baten etxera joan nintzen. Bai? Bai, izuzkia eramatera joan nintzaion, nilekoaren minez egoelako. Baina kontua da, iritsi nintzenean mutilarekin irteten ikusi nuela.